Eta gaurkoan gauza edarra ekarri dizuegu, Bide ertzean aurkitu dugu, baina benetan bide erdian egoteko moduko produktu bat. Bide ertzean taldearen Leidor Sessions izeneko diskoa, beren azken emaitza, eta haiekin gaude, Ubeda Nahiak eta Carlos bateria Jolia ere gurekin daude. Sessions izenekoa, baina ez diskoa bakarrik, ze lan diko honek dokumentala ekarri badakarreta. Eta gero hemen, taldeko irukidea daukaguz eta Joni Ubeda, Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi. Egunon guzti hori. Eta horrek ematitzuna da, halako konpetidade bat gure artean eta sonoridade bat ere. Eta ordu nahi genuen, momentu hortan aurkitzen ginen puntu musikal hori, nolabait erregistratzea, ez disko bide, betik eta zuzeneko batez ere, kontatik ginen, zuzenekotan halako energi posito genuen, ondo pasatzen genuen, eta ja lortu genuen zuzeneko soinu hori, eta horren genuen, 10 urte ere zenbaki borobila da, eta ja genitu hainbat eta hainbat kantu ere, 6 diskoetan, 60 kantu, eta zen genuen, puntu politia da, hartu eta hasieratik hasi eta goazen eguneratzea aurreko kantu horiek, eta halako disko bat egitea, ja sonoridade uniforme batekin, kantu. Guk egia esan zalantza asko izate ditu beti, egia esan ez dakigu beste modu batean lan egiten eta gauza bakoitzari denbora asko eskaintzen digu eta asko erreparatzen digu detaileetan, eta orduan nahi genuen egin gauza txukun bat, helburua oso simplea zen, zuzeneko bat CD batean da DVD batean erregistratzea, nun bait utzi bide ertzeanen testigantza, baina hori ondo nahi genuen egin, eta bereziki irudiei, DVD-ari eman egin ikuspuntu artistiko bat, horregatik lan egin dugu modus operandi Donostiako zine produktoraekin, hauek labur metreien munduan eta bide politia osatzen ari dira,